etorri dira bi aizkolari eta bi harri-jasotzaile. Harri-jasotzaile gineziko gara da famatua Joseba Ostolatza eta Geo Kortaberri, Imanol Ilarramendi. Harri-jasotzaile bezala. Eta aizkolari berez etorri dira Jokin Alkizalete eta Alberdi aurten hemen Euskadiko txapeldun gehatuena eta datorren urtean lehenengo mailan jardungo dana. Beraz, aizkolari maila honekoak. Nik uste baiez, giro aldetik ezin dugu bi eskatu, jendia uste bastante ondo daola, eta kirolari berriz zesanik ez, oso onak, eta postekoa da. Beno, ondo gunda ez, hau izan da, ezibizio bat, hainbat egiten ditugu, hainbat erakustaldi udaran zehar egiten ditugu, eta bat gehiago. Torri geha bilaunak honea eta erakustaldia egin dugu. Guztua hartu naiz ni, kanpo guztia izan pentsago den, baina ni guztua gatu naiz. Indago lanakin da, guztua. Nik aurren ebile 2 minutu sortzeko zilindro zara, eta geho ebile beste 100 kiloko harri baldar bat, igeldu harri dakago horki eta piskatorreako prepatzeko, kubikoa eta bolakin agurra. Eta ni pixkat aldatzeko, ibilitut erretangularra, eta geho esku batekin ebiliet, eta geho bilokin deu kubikon, da bolan ebilokin deu, eta pixkat anetikan erakustaldia. Kantari, lehendakari, polizi, zorritxu, txano gorritxu, ministro, zentristo, ministro, fistro, histori, kontari, parlamentari, begira, mendira, parlamentira, pepito, zerrio. Zan berra hot bero zamarra indula ez, baina eurrek pixket eman berreguzin da gorra marra, baina ondo da. Julen esan den bezala, berua, eurrak pixkat eman berrakok, eta sufritu dugu pixka, baina bukatu jau lanak. Hau pixka gainetik, pixka ez desente gainetik eta aurkari zaila ekarriat gaur. Zai zamarra esango gubeak, baina jokini aurreiteko desente inberrizetea eta ez du bate barkatzen da hemen egin gabe jai dago. Aurrene baki dugu zutikan 45 ontzako enbor bat, gero abiaduran beste kanardiko bat, eta gero 5 kanardiko handixo txikixo lan luze bezala.